Mario kaskantekoa da, eta iraupen luzeko gaixotasuna du, arnasa behar bezala hartzea galarazten diona. Iruñeko Andrearentzat ere egoera ez da erraza, haren defentsak ez dira behar bezala errekuperatzen, eta maiz gaixotzen da. Zorionez, haiek eta beste gaixo askok zure laguntza dute. Zuk plasma eman eta pertsona hoien bizi kalitatea nabarmen hobetzen laguntzen duzu. Zuk plasma ematea, hots, poltsa soil bat, harrigarria da eta bizitzaz beteta dago. Dena odol bankuan hasten da. Zuk emandakoa jaso eta berehala analizatzen da, ondoren erabiltzerakoan inolako arriskurik ez izateko. Zure plasma zuzenean erabil daiteke gaixo baten erredura larriak tratatzeko, edo ebaketa batean odol jarioak gertatuz gero, edo baita beste pertsona batzuen plasmarekin batera ere. Laborategi espezializatu batean, tratatu daitezke immunoglobulinak, koagulazio faktoreak eta albumina lortzeko. Proteina hoiek guztiak, funtsezkoak dira gaixotasun ugari tratatzeko, eta berez, sendagaitzat hartzen dira. Sendagai hoiek Nafarroako ospitale zentroetara itzultzen dira, eta era horretan, zuk emandakoarekin hasitako bizi zikloa amaitzen da. Gogoratu egun guztiak direla emateko egunak. 18 urtetik gorakoa bazara, osasun egoera ona baduzu eta 50 kilo baino gehiago pisatzen baduzu, eman izena gaur plasma emateko. Partekatu zure bizitza. Eskatu hitzordua 848 428 522 deituta. Adona.